Kaixo, bideo honetan Moodleen web orri bat nola txertatzen den ikusiko dugu. Horretarako baliabideak gehitura etorriko gara eta bertan web orria sortu. Eskatzen dozko lehenengo gauza izena da. Baita ikusten duzu moduen gorriz dekogu eta asterisko batekin. Horrek esan gure dau eremuan derrigorrez bete egin bat dut. Pitagorasen teorema. Etorriko naz gero, bigarren eremu honetara. Bigarren eremu honetan, web orriaren laburpen bat edo aurkezpena egiten da. Baina gorriz ez dagoenez, ez da derrigorrezko eremua. Eta gero dekogu testu osoa. Bertan sartuko genuke web orrian ikustea gure dugune. Orduen hasiko naiz izenburu bat ipintzen. Gero aurrerago formatu aldatuko txet eta politago ipiniko dugu. Orduen lehenengo puntu moduan hau ipiniko dugu. Eta orain gure dutena da irudi bat txertatu. Keniko txet puntua eta irudia txertatzeko bertuan egin behar dut. Klikatuko dut. Eta agertu egiten jata txertatu irudia lehiotxo. Orduan lehenengo eta behin, hemendik examinarretik irongo neuke irudia, baina gure do karpeta bat sortuta da ordenatuta epiteko. Lehenengo gaia, sortu karpeta, eta bertan sartuko duguz lehenengo gaiko gauza guzti. Orduen orain examinar egingo dugu, eta bertan prestekot irudia. Klik bikoitza egin ezkero, hemen agertuten jata, igo, eta berton leuket. Klik egiten badot, eskumeko partean agertuten jata irudien, eta hemen bere helbidea. Beti ipini behar dut hemen testu bat, testu labor bat. Hau egiten ez baldin badot eta onarturi emoten dutxet, errore bat dagoela izango duzko. Ahaztu barik hemen beti ipini behar dugu testu bat. Adibidez, Pitagoras. Eta onartu. Ikusten duzu hemen deko gura irudia. Orain bigarren puntua, jekin hasiko ginetak. Eta hemen testu hau ipiniko dut. Eta orain gure dutena da bideo bat txertatu. Ikusi dugu irudi bat nola txertatzen den, orain bideo bat txertatuko dugu. Orduan lehenengo eta behin, bideoa topain behar dut, eta ni YouTubera joango naz. Topatu dut nire bideoa, eta begiratu hemen, insertarreri mongotzat, eta hemen atarako dozte bere kodigoa, bideoaren kodea. Ganera aukeratu dezaket, bideoaren leioaren tamaina, eta erreminta barraren kolorea bebai. Niko nebiek aukeratu dutez, hartzen dut hau, kopiatuko dut, Ctrl C, eta nire ikastarora joango naz. Bertan, hemen klikatu behar dut, aldatu HTML ikurra. Edo iturrira parkatu. Torriko nazona, introri mungotzat, eta orain, Ctrl V, eta horrela itxatzi egingo jata bideoa. Hemen klikatuko dut, eta egoera normalera, eta ikusten dozue zelan txertatu jakun bideoa. Orain, hirugarren puntua ipiniko genuke. Eta bertan, testu hau idatziko dugu. Kasu honetan gure dutena da lotura bat egin. Lotura egiteko, aukeratzen dut testu hori. Lehenengo ipiniko dutzete kolorea. Eta orain izango txet lotura bat egin gure dutela. Eta hori hemendik egingo dut. Klikatuko dut berton, eta hemen ipini behar dut lotu gure duten web orriaren URL-a. Adibidez, Manuel Sadaren orrietako bat. Izenburua ipini dezaket, ez da derrigorrezkoa, baina ipini daiteke, eta gero non gure duten agertzea, leioan behan edo leio berrian. Nik leio berrian ipiniko dut. Eta onartu egingo geunke. Eta honekin nahiko izango litzake. Idatzi dugu testua, sartu dugu irudia, sartu dugu
bideoa eta lotura bat. Gero hemen lehioan, ipini leiket web horria lehioan bertan agertzea edo beste lehio batean. Niri beti gustatzen eta beste lehio batean agertzea. Eta azkenik gorde eta bueltatu ikastarora. Eta hemen dekogu sortute gure web horria. Klikatuko dugu ikusteko zelan geratu jakun. Ikusten duzue horri berri bat sortu dela, hemen dekogu izenburua bitu ez dutze formatu eman. Gero egingo dutze formatu emon, testu ipini dugu, irudia beba dekogu berton, bideoa, eta lotura. Ikusiko dugu lotura ia zerataraten dan, eta ikusten duzue lotu egin dozkula Manuel Sadaren Pitagorasen teoremarekin. Itziko dut hau, eta bueltatuko naz barriro ona. Gure dut editatu hau, ze izenburua ez dotzete, izenburuari ez dotze formaturik emon. Babitu, esku onerik klikatzen baldin badotzet, berton nago, apurtxu bat ardaten dago kargaten, eta hemen dekot. Orduen ipiniko dut hau, zentrauta, koloreagaz, beltzean, eta gure badozue, tamaina handiagoan. Gorde eta bueltatu ikastarora, zabaltzen dugu, eta ikusten duzue formatu aldatu indogule. Bueno, hauze da guztia.